Nortzuk osatzen dugu talde hori? Esan bezala, udal ordezkarik parte hartu dute aktiboki, udaletako merkatari teknikari batzuk bai. Hori esan behar da, banakako bilerak egiten genuen udaletxetan, igual ohituta daudez, udal handitan, merkatari teknikari egotea. Baina, egia zabal bat guretzako berri izan zen, pertsona bat zegoen, eta horrela izan gurekin parte hartzen. Aukera izan zen, ikusteko baita udaletan ze baliabidek zegoen. Eskualdeko elkartek, momentu horretan, 3 elkartek Ordizian, Bareak eta Lazkaon, eta eskualdeko merkatari teknikaria eta goiekiko kidek parte hartzen dugu. Merkataritza mailakin hasi ginen. Oso konstiente merkataritza maila mugatu ezala, eta gukarata gortu nahi genuen. Horrek ekarri zigune baita gure artean, esatea hemen lan bat egin behar da, sektore guzti ordezkatuta sentitzeko. Elkarlanerako gune bat da, sektore ezberdinek ordezkatzen ditunak. Eta hemen ikusten dugu bezala marrazkitxo, karratuen maila izango litzeke, merkatariak, pertsonak, zerbitzuak, hemen azitxo hauek ekoizlek izango lieke, eta pixka bat katilu edoi hosteleritza ordezkatuko lukete. Gure helburua da, sektore anitz honi, elkarlanaren bitartez, dituzuen erronkei aurre egitea. Komertzio txikin kasu nabari dugu, hori askotan, nahiz eta laguntza asko eduki ingurutikan, bai familia, bai lagunak, bultzada, txikitasun horretatik aurre egin behar deula, eta justu bidari pixka lagunduko dugu elkartrukatzen dauzkaun, reto berri horiek ez. Eta hori ez, garrantzitsu iruditzen zait. Ikustea nun neon, eta zer nahi duten, baina ze bidetik man. Nire kasun lehen esan dutena, nola Idiazabal agentzi batek adibidez nire kasun, saldu daiket Idiazabalentik kanpo dagoen etxen bat edo alkilatu, eta gure zan gehiago iritsi gure lan forman, nuestra manera de trabajar nolakoa zan, hori zan da gure erronka. Ondina, ulertza jende gure online zala. Osa, da gehala agentzi bat, baina 2.0, guk esaten dugu bezala. Osa, que... Goierri mailan, dagoen enpresa maila eta dagoen, garbi geneukan aurre marginela, enpresen mundura sartu bar ginela eta gure zaitasunetako bat hori izan zen hasieratik. Mundu hortan, bi neska izan da, gazteek izan da, demostratzea gure mundu hau, zatik oso, guk ez dugu saltzen produktu bat, ez? Guk askotan ulertzeko esaten dugu historiak, ez? Zure historia kontatuko dugu, konektatzeko, bai, zure bezerokin, orduan hori dena nola barneratu, ez? Enpresen mundutan, negozio mundutan. Eta guan dio ere kostatzen nahi zaigu, baina, nik ustean dut aigala pixkanaka, baina, berdin enfokatzen dugu, ibilbide berdinen guaz, eta, nik ustean dut hori, aizizkion gero zate gehiago zabaltzen, eta gero za kontzintzi gehiago daola nik ustean dut, ez transmititu nahi deten. Zatik gero za, aukerak gehiago daukeu, okintegik, daukeu, keston aukera zabala, eta zin aukeratu behar dut. Hau, hori edo, hau, eta gure lan hor da. Bakoitzai bere esentzi hori, bere puntu hori ematea. Lazkao iritsi, inorreken dago ezagutzen, eta, oain hasi zaite jende esplikatzen zer egiten dezun. Eta horra aurretikan lan hori hor da, aurretiko lana, logo, tipografia bat, horrekin esplikatu gauzak, sare sozialen bitartez jendean agertu batu, zuzenean iritsi jendearen gana, jendeak ezagutu, eta horrazkenen historioa dago, eta argazki bat jartzen zuen ez da, kasuali ez jartzen zuen, askot nahiz eta askotan denda txiki bezala, denbora gutxi daukat, eta nahiz iristen nahi eten guztia kontatzea. Baina gerturatzeko prozesu horretan historia bat kontatu nahi dut. Eta ez da produktua saltzea bakarrik, nire kasun produktua saltzen dut, produktua baina esperientzia eta historia bat kontatu nahi dut. Eta horretan, horrelako zuek laguntza handiak ekartzen dituzu eta lan hori, iriki aurreko lan hori ere badago. Garai baten, ni goiekin 20 urtetan ikusitenen garai baten nola sortzen ziren negozio, garbi zeukien, nik den dau iriki behar den irudien, marka, hori gelditzen zen, hori ja 5 urte da mazkitenen igual,
pentsauko dut. Eta oinarritako bat da. Eta guain da, hori da, zati, narratiba horren ingurun hasten za gainontzeko guzti eraikitzen. Enpresa baten balorek edo intentziok edo barrutik hain garbi ikusten ditugu eta iruditzen zaigu kanpora erakusteko garaien oso ondo erakusten ditugula, baina gero igual beste alden daunak ulertu behar duna, zuk ulertzea nahi duna igual ez du ulertzen. Eta horrein ere identifikatu behar dugu zenen gara. Bai, oso nago esaten dezunak. Garrantzitsu egiten zain. Hasiera batean adibidez nik ez nukelako baliabide hori, eta igual oraindik ez dugulako ikasi nola erabili. Zergatik ezberdinak, ez? Justo horretik aipatu bezala, historia kontatzeko horretan, bereizgarritasun batzuk bilatu behar dituzu. Eta argi daukazuna, nahiz eta produktu berdin bat eskaini inguruan, gero esperientzia ezberdin bat eskaini horren zaudela, eta diferentziazio horrek egiten dizuela karrari eta hoi jendeak baloratzen du. Azkenen diferentziazio horrek ikusten duzu, ematen zaitxula posizionamendu hobe bat bilatzea ingurun. Azkenen jendeak hoi baloratzen du. Saiatzea, pixkat gauzei buelta bat eman, eta gertuko inguruko baliabidek erabiltzea zuk egiten duzu produktu egiteko. Eta hortan, handikan badauko egiteko, baina bagoaz pixkanaka ikusi eta gu ere apausok baten horren bide hortan.